Kaixo denoi hementxe gaude beste behin Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur urriaren 11 da eta hasi egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. Astelehenean hasiko dira 35/02 eta gazte independentisten aurkako epaiketak Madrilgo Entzutegi Nazionalean. Horren aurrean Lekeitioko herritar talde batek auzipetuei babesa emateko ekimenetan parte hartzeko deialdia zabaldu du. Ekimenak astelehenean hasiko dira. 35/02 eta 26/11 makroepaiketak hasiko dira astelehenean, herriko tabernen eta gazte independentisten auziak. Horren aurrean, Lekeitioko herritar talde batek mobilizazioetan parte hartzeko deialdia egin du, gatazkatik konponbidera eroango duen zubia eraiki eta handik igarotzeko harria jartzen lagundu behar dela ulerturik. Libre elkartasunetik konpromisora lelopean, herrian hainbat mobilizazio egingo dituzte astelehenetik aurrera. Herritarren esanetan, makroepaiketek eragin zuzena edukiko dute Lekeition. Izan ere, Zuriñego Genola eta Gaizkalikona gazte inputatuen artean daude, eta Galarrena Kultur Elkartea ere sumarioan erantzule zibil gisa inputatuta dago. Horrela ba, astelehenean herritarrek elkarretaratzea egingo dute eskolapean arratsaldeko 7:30. Las lekikarra, da esti modok las lekikar guztik. Dana beste guztipe bai baina, batez be gaztiek. Zego giz pasado ze, guzkar estar. Orduan, diotel zain batarenen, libristi danak, eskuadi libre ba berdau. Letre urtinun lantxerik. Ni posarren, derrepenta baitoko baltzatek epaiketak, dadanak etxera bihatu. Ekoizleak eta abeltzainak izango dira nagusi bihar Markina Semengo urriko azoka nagusian. Azoka goizeko 10:00 arratsaldeko 5:00 arte egongo da zabalik. Tarte horretan Blonda Akitania ganaduen lehiaketa ere egingo da. Beraz, beste behin urriko azoka nagusiak Markina Semen jendez betetzea aurreikusten dute antolatzaileek. Urtero legez, baserriko produktuak erosi ahal izango dira bihar Markina Semengo urriko azoka nagusian. Alde batetik, zelaian, zuzeneko salmentarako ekoizleen 58 postu jarriko dituzte. Hortuariak eta fruta, gazta, ogia eta gozogintza, sagardoa eta txakolina, agate produktuak eta eztia egongo dira salgai besteak beste. Horrez gain, artisauek ere postuak ipiniko dituzte, 11 postu. Ta azkenik, baserri tresnen 9 saltzailek ere parte hartuko dute azokan. Beste alde batetik, bertoko elkarteek ere postuak ipiniko dituzte. Horien artean egongo da Leartibai, Mutriku eta Busturialdeko hitza. Produktuak saltzeaz gain, harpidetzak bertatik bertara egiteko aukera ere egongo da. Aitzol Aramaio zinegile ondarrotarraren omenezko bigarren Marabili Sormen Festivala abian da. Ekimenak atzo hasi ziren eta Domekara arte Ondarroa sormenaren plaza bihurtuko da. Ekitaldietan parte hartzeko sarrerak salgai daude Ondarroako zurrumurru liburu dendan. Bixitxi Marabilire esaldia behin da barriro errepikatuko da egun hauetan Ondarroan. Izan ere, lelo horrekin sortu zen Aitzol Aramaio zinegile ondarrotarraren omenezko Marabili Sormen Festivala. Aurten, bigarren Marabili Sormen Festivalak iazko arrakasta bera edukitzea aurreikusten dute jaialdia antolatzen duten manuelistek. Kiko Veneno, Muchachito y sus compadres eta bide ertzean moduko taldeekin, aurten ere jaialdiko kartela bi hitzetan deskribatu daiteke. Marabilire. Askatasunaren kontrako eta ondare sozioekonomikoaren kontrako delituak egotzita, Talleres Mekaniko Zarakistain enpresako 2 langilekin inputatu moduan deklaratu beharko dute. Enpresako jabeoiak salaketa jarri ostean langileak Gernika Lumoko epaitegira joan beharko dute urriaren 18an. Talleres Mekaniko Zarakistain enpresako lagun bi inputatu dituzte. Labeko kideak biak, Alexis Rodríguez López eta David González Tello. Rodríguez López labeko delegatua da eta González Tello afiliatua. TMako enpresa jabeoiak euren kontrako salaketa jarri eta gero, langileek Gernika Lumoko epaitegian deklaratu beharko dute urriaren 18an. Printzipioz, salaketa instrukzio fasean dagoenez,
Langile horiek deklaratu egingo dute eta epaileak erabakiko du salaketagaz aurrera jarraitu edo ez. Rodriguezi eta Tellori askatasunaren kontrako delitua eta ondare sozioekonomikoaren aurkako delituak egozten dizkiegu Gaza bagoiak. Labeko metalgintza arduradun Jon Iñaki Alkortak testigu moduan deklaratu beharko du. Ondarrako aurrera kirol elkarteak ohorezko bazkide egin ditu June Aranbarri eta Nagore Osoro arraunlariak. Herriko bi kirolariei omenaldi beroa egin zieten joan den astean Getariako eta Ondarrako jokalariek. Osorok eta Aranbarrik esker onez jaso zuten, espero ez zuten omenaldia. Aurrera kirol elkarteak Kontxako estropada irabazi duten lehenengo emakume ondarrutarrak omendu nahi izan dituzte. Nagore Osoro eta June Aranbarri. Jokalariek pasilloa egin zioten arraunlariei eta ondoren Eladino González aurrerako presidenteak oroigarri bat eta aurrerako ohorezko bazkide txartela eman zizkien zelaiaren erdian. Zaleen txalozaparrada artean, Osoro eta Aranbarrik esker oneko berbak baino ez zituzten eduki. Espero ez zuten omenaldia izan omen zen. Kontseiluak euskeraz bizi nahi dut herri lasterketa ekarri nahi du Mutrikura. Herriko talde ezberdinen baietza jaso eta gero, kontseiluak egitasmoarekin aurrera jarraitzen du. Horrela ba eren egun herriko eragileek herritarrekin lehenengo batzarra egin zuten. Kontseiluak euskaraz bizi nahi dut herri lasterketa Mutrikura ekartzeko proposamenaren aurrean, herriko taldeek baiezko borobila eman dute. Horrela ba, hainbat herriko eragile batzartzen hasi dira. Beraien esanetan, garrantzitsuak dira herritar guztien ekarpenak eta parte hartzea. Horri jarraituz, eren egun lehenengo batzarra egin zuten. Zehaztu beharreko puntuak zehaztuta eta egitasmoa bera azalduta, eragileek eta herritarrek batzartzen jarraitzeko konpromisoa erakutsi zuten. Eta asteburura begira jarrita asteon Munitibarko gaztetxeko urteurren jaia eta Ziortza Bolibarko Muñozguren zelaian egingo den artzaintzakur txapelketa izango dira nagusi. Bi ekimenek jendetza batuko dutela aurreikusi dute antolatzaileek. Munitibarko gaztetxeak 13 urte betetzen dituela eta gazteek urteurren jaia egingo dute bihar. Goizean goiz hasita ekimenek gauera arte iraungo dute. Asanbladagaz, bazkariagaz eta kontzertuekin gazteek urteurren jaia goigoitik ospatuko dute. Bestalde, Ziortza Bolibarko Muñozguren zelaian 6. artzaintzakurren txapelketa egingo dute Domekan. Ekimena eguerdiko 12etan hasiko da, eta Gipuzkoako, Nafarroako eta Bizkaiko artzainek parte hartuko dute. Ondoren, lagun arteko bazkaria eta erromeria egingo da. Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo digu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Tarte horretan informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean behin informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik, asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak